Utzi, ane, utzi, jasotzen ari dira. Utzi horiok. Utzi horiok. Eskerrik asko, ane. Koloreka ari dira jasotzen. Oi, erori zea, minatu dezuane. Minatu dezuane. Asko, nahi zur. Hori berdea da. Oso ondo jasotzen aizeate, Leo, hor egurrak. Pajitak. Hori urdina da, bai? Oso ondo. Horiek ez dira urdina. Jasotzen ari dira laia. Ane, utzi untzia iagoien. Utzi ontzi berdea ere, ane. Leire, jasotzen ari dira, jasotzen ja.
Ja, gutxi falta zaizu, Oso ondo. Zu zer jaso dituzu, Ane? Bereak. Berdeak jaso dituzu? Oso ondo. Ane, ja esatera, jasotzen ari gara. Eta honekala bai. Eta bai. Falta dira egurtxo batzuk. Leo, Ane, egurtxo batzuk falta dira jasotzeko ja. Eta harri horiek horian jartzen dugu. Oso ondo, ez hori maiderre jarrizun, jolasteko. Eta hau gorea. Egurrak eta edalontzi hau nik hartuko dut. Hango egurtxoak. Leo, hango egurtxoak eta jazta jasota. Aizue txapeldunak. Oh, oso ondo. Hori falta da bai, Ane. Jaso. Beida, Leo ja jaso du. Beida, Nora, falta da lurrean edalontzi bat eta harritxo bat. Hori bere lekuan, Ane. Edalontzia bere lekuan. Oso ondo. Ane. Hori beran, Ane. Leo jaso ditun lekuan. Eta orain begiratu neri laurak, Leo. Leo, etorri. Eta nik abestuko dizuet orain. Txapeldunak, oe, oe, oe. Txapeldunak, oe, oe, oe. Oso ondo.